Zorionak lehenengo Euskalduna gaurkoan, baina egia da, Euskaldunek ez dutela protagonismo handiegirik izan gaurko lasterketan, tropelean iritsi zara, nola jundaguna? Lasterketa azkenean oso azkarra izan da, hasieran lehen ordua oso gogorra izan da. Tropelan, ez nengoen eroso, baina azkenean pelotoi bat joan da aurretik, errepetxo batean, eta nik atxean nengoen momentu horretan, atxean geratu naiz, eta jan baita Lucas Towers eta Karballea sartu dira aurrean, eta orduan guk gure azterketa atxean egin dugu, baina taldekide honak eneukan hor aurrean, hasi que lasterketa ja egina zegoen. Sentsazio onak Espainiako txapelketen ataria? Nekatuta nago, azkenean aste oso gogorra izan da, zirkuiton egon naiz, eta orain hau egita oso gogorra egin zait aste hau. Baina, indartsu sentitzen naiz, uste dut atxen pixka batekin gogor iritsiko naizela, hasi que ondo sentitzen naiz. Zorionak. Mila esker.